Bueno, nire kasuan unibertsitatean eskaintzen zen, eta azkenean martxan enpresa mundua ezagutzeko edo ikasitakoa martxan jartzeko aukera bat zen, eta azken finean aukera hau hartu dut eta hobeto ezagutzeko. Bai, ni nire unibertsitateko taldekide baten bitartez ezagutu nuen, eta bera izena emanda zuen eta programari buruz hitz egin zuen eta ni ere izena eman nuen, ze hori enpresa barrutik ezagutzeko aukera ona zen. Bai, nire kasuan ere lagun batek informazioa basatu zidan, interneten aurkitu zuela, eta momentu horretan lana bilatzen ari nintzen eta interesgarria iruditu zitzaidan esperientzia gehiago hartzeko. Nire kasuan unibertsitateko irakasle batek email bat bidali zizkigun, eta horren ondorioz informazioa bilatu ninduen interneten, eta joan den urteko bideo laburpena ikusi ninduen, eta hori animatu zitzaidan pasoa emateko proiektu honetan. Ni nago marketing online lantzen, Grupo Azurmendin, eta kudeatzen ditugu NKHaren jatetxe guztien sare sozialak, horien edukiak sortzen eta postak igotzen eta gutxi gora bera hori. Nik kasuan bi fasetan banatu ditugu lana. Lehenengo fasean ikerketa fasea da, eta eredua edo kudeaketa aurreratuaren eredua barneratzen gaude edo ikasten gaude, eta zelan martxan jarri dute eta zelan ezarri den enpresan. Eta bigarren fasean ikusiko dugu zelan prozesu bakoitzeko liderrak zelan kudeatzen dute haien elementua edo prozesua, eta gehien bat ikastea. Ez dut esan baina gora biden nago, eta prozesuari buruz ikasten eta barneatzen dugu. Ni lantegi batuaken nago, eta lantegi batuak desagitasuna duten pertsonak lan mundura sartzen dituzte, eta gu egiten gaudena komunikazio arloan da, eta interes taldeentzako komunikazio plan osoa egiten ari gara, ze ez daukate plan handi bat dana hartzen duena, bakarrik igual salmentaren arloan badaukate plan bat, edo plan desberdinak dituzte, baina ez daukate bat dana hartzen duen, eta hori egiten gaude. Nire kasuan bekamen egiten ari naiz praktika, eta hor komunikazio arloan lana egiten ari gara, barne komunikazioa eta barne komunikazioan zentratzen ari gara, zer eta ailegatu genuenean ikusi genuen barne komunikazioa desastre bat zela, bakarrik emailak bidaltzen zituzten eta ez egoen una relación cercana haien artean, eta horrekin zenbat herramientak tresnak ematen ari gara zentroa familiarra izateko. Nire aldetik, ni ekintzaien mundutik nator, lehen egiten dut Mondragon Unibertsitatean, eta proiektu asko egin ditugu komunikazio arloan, bezeroekin harremanak egiteko, eta igual interes taldeekin ez dugu izan erlazio handirik, baina egia da komunikazio arloan asko lan egin dugula bezeroen aldean batez ere. Nire kasuan marketingeko arlotik nator, eta orduan unibertsitatean ikasi genuela komunikazio plana zelan egin, nola kudeatu, baina ez genuen errealitatean zelan egiten den ikusi, eta hemen hori ikusten ari naiz eta asko ikasten. Nire kasuan zientzia politikoak eta kudeaketa publikoa ikasi dut, eta oso zaila.
da kontzeptu teoriko guztiak lan mundura pasatzea. Baina, bueno, azken finean kudeaketa publikoa, administrazioaren kudeaketa, gauza asko hartu aldira enpresa mundurako. Eta, bueno, azken finean hori egiten gaude. Ikasi zelan, kudeaketa aurreratu hori zelan esarri edo zelan transformazioa enpresa txiki batetik enpresa handi batera bihurtzea edo zelan lortu alden pasu hori. Nire kasuan, kazetaritza ikasten ari naiz, oraindik ez dut amaitu. Kazetaritza gradua oso teorikoa da. Ez daukagu oportunitatea ikasten duguna praktikan jartzeko eta hori esker ikasi dudan guztia praktikan jartzen ari naiz. Bueno, lehenik eta behin ikastea, oinarrizko kontzeptuak barneratzea. Lehenengo fase honetan coach enpresetan kontzeptu horiek hartzea eta horiek hartzea. Gero erronka enpresetara trasladatzea edo pasatzea eta gure jarduerak edo lana erabilgarria izatea, izan behar dela erronka enpresentzako. Hori azken finean da ikasitakoa ondo transmititzea edo irakatsi beste enpresei. Nire aldetik helburu garrantzitsuena igual enpresa bat barrutik ikustea zen, beste gestio motak ikustea nola lan egiten duten enpresa handiek edo enpresa txikiek ere, baina nire adibidean Lantegi Batuak enpresa nahiko handia da eta nola lan egiten duten, ze area ezberdinak dauden eta nola hori aplikatu daitezke beste enpresa modelo batzuetara. Ni espektatibak ere ziren komunikazio arloan ikusentzunezko tresnak erabiltzen ikastea eta horiek momentuz banago tresna horiek ikasten eta gero bigarren fasean saiatuko naiz ahalik eta beren tresna horiek erabiltzen irakastea edo implantatzen hurrengo enpresan. Nire helburua ere zen eta da nola barne komunikazioa lantzen den enpresa handi bat, enpresa zentro handi batean eta hori ikusterakoan lantzen ari garen tresnak hartu eta gero bigarren fasean beste enpresa batean jarri lanean. Nire helburua da ikastea eta nola gestionatzen den zentro bat ikustea. Nire ustez beste programekin konparatuz ezberdintasun handienak dira bi. Lehenengoa egiten digutela jarraipen psikologiko bat eta analisi bat, eta hori interesgarri izan diteke guretzat, ikusteko nolakoak garen munduan eta zer hobetu behar dugun. Eta bestetik nola sailkatzen diren bi fasetan, lehenengo fasean ikasketa fasea nola enpresa baten zer egiten duten ikastea eta bigarren fasean beste enpresa baten hori guztia implantatzea eta hori da programa horren berezitasuna nire ustez. Nire kasuan, nik enpresan ez dute jarduera arruntak egiten, ez ditut eguneroko lanak egiten, ez dute langileen modua, ez naiz langile bat edo eguneroko langilea, baizik eta ikastera noa, haien prozesuetatik ikasten dut, eta azken finean hori ez duzu beste praktiketan lortzen. Praktika arruntetan edo unibertsitateko praktiketan, azken finean zuiaten zara enpresa batera, eta
esaten dutena edo beraien lana egiten duzu, azken finean, eta hori nire kasuan, printzipioz ez dut hori ikusi momentuz. Ni asko ikasi dut eta ikasten nago, enpresa honetan, eta ikusiko dugu hori erabilgarria den ala ez etorkizunerako. Ni adibidez, enpresan egiten dituan lehenengo praktikak dira, ni proiektu asko egin ditut, baina beti nire unibertsitateko taldearekin, eta talde horren kanpoan lehenengo aldiz nago, eta berezitasun handi bat ados nago zurekin, esan duzunarekin lehenengo ikasteko prozesu bat dagoela, eta gero erronka enpresa batera goazela ikasketa horiek hor sartzeko. Ni ados nago guztioekin, eta nire ustez garrantzitsuena da ikasteko oportunitatea ematen digutela. Zeren eta praktika arrunt bat egiten baduzu, zenbait ariketa ematen dizut eta zeuk bere tresnak edo bizitza aurkitu behar duzu, no? Baina hemen daukazu tutore bat, eta gero apartez daukazu psikologo bat, duda daukazu galderak egin aldiozu, eta horri nire ustez oso garrantzitsua da eta berezia da proiektu honetan. Unibertsitatea beti da ikasteko leku aparta, hori egia da, 4 urte dira eta ikasketa handiak egiten dituzu eta lortzen dituzu, baina egia da enpresa baten sartzen zarenean beste motatako ariketak egiten dituzu eta beste motatako ikasketak lortzen dituzu, eta horregatik enpresa baten barruan egotea, eta gure kasuan 2 enpresetan egongo garela, ikasketa unibertsitatean aurkitutako ikasketak handitzeko era oso ona eta itxela da. Ni ados nago zurekin. Ni ustez hori esan duguna berezitasuna daukala 2 fasetan zelkatzen dela, hori oso onuragarria izan daiteke, eta orduan animatuko nuke jendea parte hartzea. Ados gaude, programa edo beka desberdinak direla, oso arruntak ez dira, eta beti onuragarria da, oso jarduera desberdinak egiten dituzu, eta azken finean, esan duzu moduan, enpresa guztiak desberdinak dira, sektore desberdinak daude, eta azken finean moldatu behar zara sektore edo enpresa guztietara. Jakin behar dozu zelan moldatu, edo zelan egin behar dozun moldatzeko. Ni ados ere nago, praktika hauek aukera handia dira, zeren eta gure ikasi dugun gradutan praktikak aurkitzea oso zaila da, eta hemen proiektu honen ondorioz aurkitu dugu, topatu gara enpresa eta zentro handiekin, eta horren barruan lana egitea ikastea, nire ustez oportunitate handia eta ezinbestekoa da.